Kaixo. Bueno, blogaren arduradun berria bezala, nire buruan aurkezpena egin behar dut. Eta, bueno, egia esan, duela urte batzuk esan balidate, informatikarekin adiskidetu behar nuela, ez nuen sinistuko. Are gitxiago sinistu, esan balidate informatikan ardura bat izan behar nuela. Baina mentzen akazue, ikastolako blogaren arduraduna. Eta, bueno, egia esan behar badut posik nago. Batez ere tiru egin nuenetik, horren ostean, konturatu nintzen, sareak arlo pedagogikoan batez ere zabaltzen dituen aukerekin, ez? Eta, bueno, honen bestez, aukera horietako bat blogak dira, eta hortarako senatoztue, esatera anima zaiteztela, da dituzuen gauzak sar ditzazuen, da horrela, elkarren berri izateaz gain, elkarren handik ere hurbilago egongo gara, eta, gonbitea egina dago, honen bestez, dagoeneko, zeuen esku dago, eta zai duzue gure bloga. Agur, eta gero arte.